ebatzi dezagun amplifikadore operazionala eragiketa digital hauetan. Hemen daukagu zirkuito bat, eta eskatzen digute hemen VO irudikatzea, sarrera hauen arabera, eta hemen beste bat. Hemen dago operazionala konparadore bezala. Eta sarrerak izan behar dira bi mailakoak. 12-12 ez dugu gehiago aztertu behar. Elikadura operazionala ere badago elikatuta 12-12 voltioekin, eta bere irterako tensioa, 12-12 bezala hartuko dugu. Vale, orduan, hasi gaitezen aztertzen hau, erditik enduko naiz, eta esan bezala sarrerak digitalak izan behar dira. VA eta VB hartu behar dituzte balioak 12 edo -12, eta digitalki izan behar dira, bat edo 0 logikoak. Orduan hau guazen aztertzea kasu guztiak, taula batean jarriz VA eta VB, jarri behar dugu aukera guztiak hauentzat, eta ikusi izagun nola dauden bai diodoak eta irterako tensioa. Orduen ideia da VA eta VB kombinazio digital guztiak izatea 0 eta 0 bezala, 0 bat, bat 0, bat bat, eta irudikatu behar dugu 0 -12 bezala, -12, -12, eta bata 12 bezala, 0 -12, eta hemen bat 12 voltio positiboak. Orduen bat 0 izango zen 12 voltio. -12, eta biak batera 12, 12. Eta ikusi ditzagun nola dauden bidiodoak, DA, DB, kalkulatu ezagun nodo honen tensioa, zeren konparadorea hori dago konparatzen 0 voltio hauekin, V+, V+, eta gero irteeran ikusi ezagun VO nola dagoen. Venga, ja. Lehen da biziko gauza ikusi beharko duzu hemen, operazional honek ez daukala eraginik zirkuito honetan inpedantzia hau infinito delako. Beraz, aztertu dezakegu, honik kasurik egin gabe. Jarra ditzagun bi hauetan, -12, -12. Hemen -12 daukagu, -12, eta hemen 15, hemen ikusten duzu hemen sortu behar den intensitatea dela eta diodo hauek gidatzen egon behar direla. Horre ipurtiz daude, azpiruntz begira eta intensitate honi pasatzen utzi behar diote. Orduan, bideo hauek gidatzen egon behar dira. Jarri behar dut, on eta on. Biak, zeren biak daukate hemen, -12, -12, eta hemen tensio altua daukagu. Kalkulatu ezagun orain, suposizio hori eginda, ze tensio daukagun V+en. Bi hauek gidatzen baldin badaude, hemen izan behar dugu, -12 gehi 0,7, eta horrela jarriko dut, igual argiago uzteko, -12 gehi 0,7, -11,3 voltio. Vale. Orduan, hemen -11 voltio baldin baditugu, hemen intensitate hau horrela izan behar dugu, eta hemendik joan behar da, eta diodoiek on egon behar dira. Baldintza ikusten da, betetzen dela. Vale. Ikusi ezagun arain VO. Konparadori hori dago konpartzen 0, hemen, eta hemen tensio negatibo bat, -11,3. Hau txikiagoa denez, eta hau altuagoa, hemen izan behar dugu, -12, minus infinito, minus V-sat, kasu honetan, -12 voltio. Hau da, logikoki, 0 bat, edo eta tensio bezala, -12 voltio. Ipini ditzagun orain, VA, -12, hau -12, eta hau 12. Bale, orain, hemen tensio baju bat, hemen tensio altu bat, diodo hau gidatzen egon behar da, argita garbi, nik uste dut. Bale, ikusi dezagun, DA, on. Kasu honetan, ia, B, hemen 12 voltio, hemen 15, orduan diodori egon daiteke gidatzen. Baina hau baldin badago, hemen izan behar ditugu -11,3 voltio. Da irela, 12 voltio horiek baino bajuagoak. Orduan diodori off egoteko baldintza beteko zan. Hau on suposatuz, eta hau off, hau 12 voltio delako, bien baldintzak betetzen dira. Off. Hau, intensitatea hemen pasatuta, hau on baldin badago, hau -12 izan da, hau 12 izan da, nahiz eta hau baino bajuago izan da, hau on egoteagatik hemen -11 voltio ditugunez, horrek eragiten du hau off egotea. Diodaren tensio izango zen -11 ken 12, pues -21 voltio, -23 off egongo zen. Baldintzak betetzen dira. Zenba da V+. Bale, hau moztuta dago ere, zer ez da karaginik, eta hau gidatzen baldin badago, -12 gehi 0,7 berriz, -12 gehi 0,7 voltio. Orduen, konparadorea dago konparatzen 0. Eta tensio negatibo bat hemen, berriz irtena berdina. Bale, hemen, egora berdina izan behar dugu, zeren hau simetrikoa da, baina hau egon behar da, hau egon behar da, hau berdina, eta ikusi ezagun orain, biak baldin badira, tensio 12 voltiokoak. Bale, ezabatu behar dut hau, holaxe, eta holaxe. Orduan, biek baldin badira 12 eta 12, bale, hemen 15 voltio ditugu. Orduan, tensio altuago denez, hemen egon behar da intensitate bat bi diodoen aldera, eta biek on egon behar dira. Bale? On,
eta on egon behar dira biak. Eta on baldin badaude, hemen ze tensio izan behar dugu. 0,7 voltiko urritxo baldin badaukagu hemen. Hau amabi gehi 0,7 voltio. 12,7 voltio. Eta konparadorea dago konparatzen. 12 voltio horiek 0arekin hau altuago da. Kasu honetan, beraz irteeran izan behar dugu, egiten, hau egongo zen hemen azpian. Honetxe aldatuko dut. Esan dugu, mogituko dut. Ja, mogituko dut, horrela aukeratuta. Geunden hemen txegenden barko. Ederki. Orduen, eta irtera, hau 12, orduen irteran izan behar dugu, plus 12. Orduen, logikoki zer daukagu hemen? 0 bat, hemen 0 bat ere barzizue, eta hemen bat logikoa. Eraiketa da, handera eraiketa. Eta irtera edo minus 12 edo 12. Konparadore honen ubesat, tentsioa 12 baldin bada. Orduen, hemen zer daukagu? Bakarrik bat eta bat direnean, orduen, onutzaino, irtera, gorria jarri dezaket, bakarrik hemen irtera izan behar da bat. Nun marraztu dezaket, igual hemen bertan, irtera bat izan behar da, bakarrik hemen, hau beho, bezala hartuta, zeren hemen daukagu bat logikoa edo 12, baina hemen 0 daukagunez, onutzaino alegatu zen. Eta hemen daukagu 0, eta hemen 0, hemen 0, eta hemen bat logikoa, gauza da, hemen dik aurrera beti izan behar degula 0 bat, eta orduen VO izango zen horrelaxe. 12 bakarrik V eta VB 12 direnean, bestela 0. Edo hau edo bestea 0 direlako momenturen batean. Vale? Goazen honein bestearekin. Antzera aztertu behar dugu. Ia mugitu behar dut, ezkerratu. Hemen berdina. Aztertu ezagun zirkuito honetan, aukera guztiak. Jarri ezagun VA, VB, logikoki izan behar dira 0, 0, 0, 0, 0, bat, 0, bat eta bat. Eta tensio bezala izan behar dira. Minus 12, minus 12, minus 12, 12, 0 bat izango zen. Bat 0 izango zen 12, minus 12, eta biak batera 12 voltio eta 12 voltio. Ikusi ezagun nola dauden. Diodoak, DA, DB, ze balio daukan muturro honen tensioak, V+, eta konparadorearen irtera. Venga, a ber, kasu honetan begiratzazu hemen minus 15 voltio. Aztertu dezagun kasu hau. 12 eta 12. Jarri dezagun hemen 12 voltio, eta sare honetan ikusten duzue intensitate bat egon behar dela. Tensio altu hauetatik onutza, eta diodoiek intensitate horri pasatzen utzi behar diotela. Ez ba, hoi nik uste dute argi dela, eta baldintza bete behar da erraix. Beraz, diodoak on egon behar dira, bai hemen, eta tensionen balioa zenbat izan behar da? Pues 12 ken 0,7, 12 ken 0,7, 11,3 voltio. Beraz, honen balioa 11,3 voltio, hau 0 voltio, hau altuagoa, irtera altua, 12 voltio. Bale, jarri ezagun orain, hau 12, eta hau minus 12. Bale, hau 12 voltio baldin badaukagu, tensio altua da, ikusten duzu intensitate bat sortu behar dela tensio positibontatik negatibontara. Bai, ziurrenik diodo hau on egon behar dela, DA on egon behar dela, eta ikusten zagun beste hau, hemen esan dugu minus 12. Eta hau on baldin badago hemen 11,3 voltio izan behar dugu. Zema 12 ditugun ez beraz, hau ofe goteko betetzen da baldintza. Bien baldintzak betetzen dira. Hau horraxe suposatzen badegu. Orduan, V+ esan dugu 12 ken 0,7, hau ondagolako, 12 ken 0,7 voltio, horraxe, berez 11,3 voltio, hau altuagoa, berez irtera altua. Kasu honetan berdina hau zuentzat uzten dut, eta orain aztertu behar dut, biak minus 12 baldin badira. Ia, zabatu behar dut. Orduen, biak minus 12 baldin badira, minus 12, hau minus 15, baina hauak altuagoak dira, orduen intensitate bat egon behar da, hauek on egon behar dira, balio hauentzat on egon behar dira, biak, baina orain hemengo tensio balioa zenbat izan behar da, minus 12 ken 0,7, minus, hori jarri gut, minus 12 ken 0,7, ken 0,7. Lehen ozan 12 ken 0,7, orain minus 12 ken 0,7, minus 12,7 voltio. Bai, da, hori da. Minus 12,7, orduen 0 voltio hauek altuagoak, eta irtera bajoa izan behar dugu, minus 12.
Orduan, logikoki izan behar dugu hemen 0 logiko bat, hemen bat. Hauxe da, horrera eragiketa. Orduen irteeran, hemen izango genuke, kolore bat hartu ezagun, kolore gorri bat, hemen marrazteko VO. Orduen, bat eta bat daukagunean, bat eta bat, irtera bat. Eta bat izan behar da beti, bi sarrerak baldin badira bat. Eta bakarrik hemen, tarte honetan begira, 0-0, bakarrik hemen, izan behar da bajua. Zeren besteineko gutzitan, edo hau dago batera, edo hau batera, edo biak batera, orduen VO, hau izan behar da. Altua hemen bakarrik 0, eta besteinekoa altua. Hau delako altua, eta hemen bakarrik direlako 0 eta 0, edo -12. Vale? Hau, horrela izango zen.